Bueno, ACDC kombinazio guzti horiekin, bagabiltza, hori, ACDC kombinazio guzti horiek ikusten eta linealak eta komutatuak. Pixka bat nazten, bihurketa bakoitza igual modu batera egiten da. ACDC horre diodo zubiekin eta kondensadorekin bakarrik ikusti genuen, pero transistoreakin zen erroiekin ere DC altu bat kizkurdurarekin DC egonkor batera aritu geha gauzak bihurtzen, eta orain, jarraitu behar dugu, DC iturri bat, azen bihurtzeko erabiltzen den struktura. Hau da, bederatzi lau, bai, horretxe dago, DCAC lineala. Eta izenburua jarri behar dio lehen da biziko, bi mota ikusi behar dugu nuez, B motatako bihurgailua. Tako bihurgailua. Izenburua jarri dezuete hasieratik, zeren ez dauka zer ikusirik egiten duenarekin. Orden izen zelebra denez. DC, AC. Ideia da, bihurtzea DC iturri batzuetatik, elikatzea karga bat, oraintxe, behar dugu hau elikatzea, V AC batekin, tensio alterno batekin, hoixe da, helburua. Eta, ditugunak dira, DC iturriak. Vale, DC iturriak. AC, positibo, negatibo denez, egin behar duguna da, konfiguratu gure DC iturriak proiektuan genituen bezala. Biak jarri behar ditugu horlaxe, serien, V bezala, tensio berdinarekin, baina lurra, depen erdian konektatu behar diogu. Hemen tensio positibo bat izateko, hemen negatiboa, eta hauxe ideia izan behar da. Nola bait, hemen tensio alterno bat izatea. Hauxe da. Abia punta. DC, AC. Aurreko bihurgailutan, DC horietan eserekoan zenerrarekin egiten genuen za. Ezkerrean, tensio bat finkatzen genuen, hasieran lehendabiziko adibideekin zener batekin, gero beste batekin hemen operazional batekin, ideia zen, tensio bat finkatzea, eta gero, transistoreak erabiltzea, honek behar duen potentzia, osea, intensitate altuak, beraiek hornitzeko, hemendik. Osea, hemen, kontrol eta potentzia. Kontrol y fuerza. Inteligencia y músculo. Pues ideia hori bera jarraitu behar dugu. Haze tensio bateri jarraitzeko, hoi bera, jarri behar dugu hemen iturritxo bat, oso potentzia bajukoa, berak ez duela eman behar potentzia, baina bai esan behar dio nola jarraitu, forma hori. Orduen jarri behar dugu hemen VI, xean daukazue, alternoa, baina potentzia bajukoa. Eta, adibide horietan egin genuenean, zenerrarekin, tensio positiboa genituenean, hemen NPN transistore bat jartzen genuen, horrek emateko intensitatea. Ordeno bera, emagun hau positiboa dela, eta ideia positiboa denean, erabili behar dut. Onutza, potentzia pasatzeko NPN transistore bat. Eta konektatuta iturrietara. Orduan hau positiboa denean, hau sartuko da aktiboan, gidatzen hasiko da. Hemengo tensioa honen oso antzekoa, hau aktibo baldin bada, tensioa da hauken 0,7, osea, tensioa hemendik onutza pasatzen da, la inteligentzia, baina intensitatea potentzia honek eman behar dio. Hoxe da ideia. Ideia berdina. Leheno genuen hau tensio finko bat. Zenerrarekin edo operazionalarekin, azkeneko adibidean. Gauza da orain, hau negatiboa denean, orden intensitatea horrela esetorriko zen, NPN transistorenek ez du balio. Intensitatea goraka joango zen. Orden ideia berdina izan behar dugu tensio negatiboentzat. Intensitatea horrela datorrenean, amplifikatu behar du beste transistore bat hemen, baina orain PNP-koa. Holaxe. PNP. Tensio negatiboa denean, hau sartzen da aktibo, honek funtzionatzen duenen berdina, baina hau guztiak alde, bez? Hau oso negatiboa denean, intensitatea hemendik dator, hemendik pasatzen da, negatiboa denean igual jarriko kolore bat hemen.
bidea hau izango zen, eta positiboa denean, arrutza dengo zen, hoxe da ideia, PNP. Eta DC horien ideia berdina, baina kontrola orain alternoa, positibo eta negatibo. Positiboa denean potentzia horrentzeko hauxe, eta negatiboa denean potentzia horrentzeko hauxe, PNP transistorea. Arrazoia honen izena hau izateko ez dakit. Demotatako bihurgailua. Potentzia tapak dira hauek eta badaude beste batzuk. Orduen, venga, hitzez esan deguna analisia egin dezagun, hemen izateko analisia. Oso simplea da, VI seinale alternoa, kontrol seinale hori denean 0,7 baino altuagoa, orduen irterako tensioa V, hemen izan behar dugu orduen, hau sartu behar da hon, NPN on, PNP off, honek hornitu behar du intensitatea, horrek egon behar da aktibo, eta beraz, irterako tensioa VAC, esan diogu. Venga, bai, VAC, da, bueno, VI, ken 0,7 edo, VBE jarri dut, VBE. Oso antzekoa, pixan bagutxo, baina, bueno. Berriz, VI negatiboa denean, minus 0,7 baino bajoagoa denean, VI minus 0,7 volti baino bajoagoa, orduen, hau mozten da, goikoa moztu, azpikoa on, eta orduen irterako tensioa, VAC, gure karga resistentzian RL, izan behar da, VI gehi VB, baina negatiboa denez, ideia berdina, VAC da, VI gehi VB, baina negatiboa denez, positibo behar da, grafikoki. Hauske, grafikoki irudikatzen badegu, adibidez, muntai hori LT Spaceen bertan simulatu dezakezu, ondo erraz? Denbora. Ben irudikatzen baditugu tensioak, VI sartzen badegu 10 voltioko sinale bat. 10 minus 10, adibidez. Hau, VI. Ba, hemen analizien, barkatu, jobar, falta da tarteko tensioa. VI tartean dagoenean, ez dago behar, biak moztuta gomar dira. Biak moztuta. N, off, hori, arazotxo bat izan behar da. Off, eta VAC, intensitaterik ez dago, 0 izan behar da. Eta hu arazotxo bat izan behar da. Hemen txikusiko duzen bezala. Analisi hau hemen grafikoki egiten badegu, ia VI 0,7ko marratxoa jartzen badut. Hemeniko nutza, eta minus 0,7koa, gutxiko da bera. Eta puntuak hemen, hemen. Eta hau, gutxiko da bera, hortxe. Irterako tensioa VAC izan behar da. VI ken VB, VI ken 0,7 izan behar da bera, baina hemendik hasita erorita beste kolore bat. Hemendik ken 0,7, onutzaino. Hemendik onutza. Gero azpitik, VI negatiboa denean, izan behar dugu. Hoi bera gehi VB, osak izan behar dugu sinaleu, igota. Hemendik hasita, da azpikoak idatzen. Tiko zerbait, onutzaino. Non zegoen hau. Hau egizki egin dut. Bai, ez da hemen. Hemen txiko gozan. Hau ez, hori ez. Eta tartean, VI tarteotan dagoen bitartean, irtera 0 izan behar da. Eta begiratzazue, seinale hau antzekoa, baina hemen ez zeruan,
VI 1,4 voltioko tarte hortan don bitartean VO 0 izan behar da. Eta honek badauka zer ikusia, ez da gogoratuko duzen, bihurgailuen ezaugarrietako nagusienetako bat zan kalitatea, seinalearen kalitatea. Erroretxo honek askotan, aplikazio askotan, nahiko larria izan behar da. Beraz, oso simplea egiteko, hazer ez bihurgailu, baina kalitate bajuko seinalea esan dezakegu dela arazo honengatik. Hor ikusiko dugu nola saiztu. Eta, bueno, hau lineala esan nahi du gabaitala erabiltzen osagai normalak, transistoreak eta diodoak eta resistentziak eta bar. Eta hor errendimendua ere bai jarraitzen du bajua izaten. Adibide bat daukazu hor oharretan, adibidez VCC demagun dela 15 voltio. Adibide bat, honen adibidea. Demagun VCC dela 15 voltio, plus minus 15 voltio. Irteeran bagabiltzala ipintzen VAC momentu batean 6 voltio. Hemen 6 voltio daudenean, hemen 15 egungo balira, hemen egon behar dira 9. 9 voltio hemen eta intensitatea pasatzen. Hemen potentzia erdia baino gehiago joan behar zaigu. Xautu behar du VC, transistorean VC da 9 voltio. Eta pasatzen zaio, kargatik pasatzen zaio intensitatea berdina. Beraz, potentzia ikuspegitik ere rendimendua oso bajua. Baina, bueno, arazau bihurgailu lineal guztiak daukate. Erraxak egiteko, ordene, potentzia bajuekin baldin bagabiltzan, bueno, pentsatu ezakegu potentzia hori galtzea. Eta bigarren bat ikusi behar dugu, atal honetan, DC, AC, problema hau saiesten duen beste konfigurazio bat. Izango ziren, ideia berdina izango zen, eta bigarren atal izan behar da. Igual berriz marraztuko dutena, poliki-poliki. Eta izenburua, AB, motatako bihurgailu lineala. DC-AC bihurgailu lineala. Oso antzera funtzionatu behar du, Egoera berdina. Hasierako DC iturriak, jarriko ditut, biak. VE, DC, lurrera, positibo-negatibo izateko. Hemen, kontrol seinalea berdina, potentzia bajuko seinale alterno bat. Hemen, jarriko dut igual ja, potentzia emateko NPN gure transistorea, kargara, RL, azpian NPNP, PNP, eta orain, hemen sortzen zen arazotxoa, VIk hau aktibatzen zuenean 0,7 behar zuen. Orduan, hemen jarri behar dugu beste polarizaziotxo zirkuito bat, eta hemen, aktibatu behar ditugu hemen 0,7 voltio hauek konpensatzeko, eta beste 0,7 hemen hauek konpensatzeko, horretxe daudenean, eta ideia hau izan behar da. Jarri behar dugu hemen, diodo bat, on, polarizatuta, 0,7 voltioko erorketarekin, hemen txe, eta hemen beste bat, konpensatzeko. Eta hauek egon behar dira beti on, hemen 0,7 voltioik erortzeko. Eta hon egoteko, jarri behar dugu hemen zirkuito bat, hemendik intensitate bat jartzeko. Hemen jarri behar dudan intensitate iturria da eredu bat. Hau zirkuito egiten da beste transistore batzukin, eta
espejo de korriente esaten ziren zirkuitoekin, baina ideia izan behar da, zirkuito bezala, horrelaxeko funtzionalitatea ematea, intensitatea betimenik hornitzea, diodoiek polarizatzeko on biak. Vale? Ez ditugu ikusi gara hori zirkuitoekin nola egiten dire, baina ideia hori izango zen. Beti hon egon behar dira, 0,7 voltioko irorketa horrekin. Eta honen analizia aurrekoaren erraxago izan behar da. Analizia. VI positiba denean, begira, hau positiba denean, NPN hau egon behar da on, positiba denean, leheno bezala, PNP off, eta begiratzazu zen bada, irterako VAC, USM, gehi VD, ken VB, VAC, izan behar da, VI, gehi, VD, ken VBE, VBE, 0,7 gen 0,7. Saiesten dugu problematxo hori. Goiko transistorea hasi berda gidatzen hau positiboa denean. Konpentsatu dugulako erorketa hori diodo horrekin on polarizatuta. Eta negatiboa denean, kontrakoa. Hau off, hau on, eta irterako tensioa izan behar da. Ila, irterako tensioa izan behar da. VI, ken VD, ken VD, gehi VB. Eta gutxi gora bera, berdinak izan behar dira. Orduen, ideiatxo honekin, saiesten dugu hemen sortzen den arazo hori, pila bat murrizten dela kalitatea, aplikazio askotarako. Eta kasu honetan, hauen kalitatea oso ona da. Oso ona da. Boz gailuak hornitzeko eta guzti oso ona da. Soinua ez dute asko errendimendua jarretzen dugu bajua izaten lineara delako. Habe motatakoa. Hemen beste konfiguratzu batzuk eta pila bat daude ere bai, baina bueno, bertan geratuko gea, ideia hartuta gehiago guztuk ikusi behar. Bederatzi bost. DC. Bueltatu bergea, DC izan zen, ikusi genuen, diodoena eta kondensadore ikusi eta, zener dioda erabiltzen zuen zirkuito txori. Kizkurdura duen sarrerako iturri bat, potentzia pasatzeko, bihurtzeko tensio baju batean egonkorra. Hoi bera, bueltatu bergea, bederatzi bost. DC konmutatuak. Hemen ez du asko sakundu behar, baina ideia hartzen dugun DC konmutatuak. Ideia ere mat konmutatuak zesan nahi duen, ikusi dut zerbait, beste irakasgai batean edo. Ez dut ikusi da, bale, orduan, kontatu behar dudana dena berria. Bale. Osea, iturri DC batetik, nahi dugu bihurtzea beste DC batera. Oda, tensio egonkur batera, edo intensitate egonkur batera. Eta hau, kurioso. Oinarrizko atala. Begira. Lehen da bizi gauzak aztertu aurretik, ezagizta nola daitu. Bai, komutazioa. Komutazio zelula, esango diot, komutazio zelula edo atala, komutazio atala. Uste zelula esatu zela. Ideia, sin más.
DC, ezkerrean DC iturri bat. VE, DC. Eta zer behar dugu beste iturri bat? Begira zer egin behar dugu. Jarri behar dizkiot honi, bieten gaitu. Hemen bat, hemen bestat, begiratzazue, Eta hemen lurra, hemen beste mutur bat, hemen txin. V, etengailu bat S up, SU, SU, SL, low, uste dut, ez nago ziur, eta kontrolatu behar ditugu, bieten gailu izan da, lau aukera daude, biek irekita, biek itxita, hau on, hau off, hau on. Hauek egin behar dute lana osagarriera. Osa, bata itxita dagoenean, beste irekita, eta basta irekita dagoenean itxita. Hori irudikatzeko, agindu seinalea, honena baldin badau, honena izan behar da bere kontrakoa, bere not jarri behar dut, bale? Eta hau egun behar da kontrolatuta, seinale txartel batekin. Txartel potentzia bajuko, txartel elektroniko batekin, seinale txartela. Txartela, potentzia bajukoa, hori kontrolatzeko. Hau, itxita dagoenean hori irekita. Eta irekitzen denean bere itxita. Etengailu hauek egiten dira MOSFET transistorekin. Ezagutzen ditugunak. Seinale altua sartuta, pum, izten da, eta intensitate pasatzen da. VGS, VTH baina txikiago baldin bada irekita. Oso etengailu azkarra, potentzia bajukoak, ezagutzen ditugu, baina orain horrelaxe irudikatu behar ditugu. Eta hemen, aztertu behar dut, hemen daukadan tentsioa. Mutur honetan daukadan tentsioa VA, esan behar diot. VA, eta hori aztertu behar dut. Hori aztertu behar dugu. VA finkoa, DC, eta ideia berri hau, eta hontan oinarritzen da ikusi behar ditugu horrengo lau gauzatxo horiek. Orduan, venga, irudikatu ezagun VA. Denboran. VA. Eta bertan ere VA, etengailuen arabera egon behar denez, irudikatu behar dut ere bai, etengailuen egoera. Hemen irudikatu behar dut SU. SU etengailuaren seinalea. Altua denean, bera, ondagoenean, bestea off egon behar da, beraz nahikoa da batekin. Orduan, demagun, hasieran hau ondagola. Etengailua ondago. Hau itxita eta hau irekita. Zen bada VA. Osa, bizten bada VA, VE. Unutzaino. Unutzaino, VE. Denbora honetan, hau irekitzen badego, eta bestea itxiko da, tak, demagun orain off jartzen dugu lagoikoa, azpikoa hon egongo da, hau irekitzen bada, eta bizten bada, VA zein da, honik honetatzen dugu hau lurrera. VA, tensioa izan behar da, denbora honetan, 0. Onutzaino. Berriz egotzen badego, edo jaitsi, hau da, etengailua horrelaxe kontrolatzen badegu, adibidez, irterako tensioa hau izan behar da. VE eta 0 arteko horrelaxeko seinale karratu bat. VA. Baina seinale zakarra ez, guk nahi dugu DC seinale hau, DC batean bihurtzea. Bueno, bai, hau ez da DC. Seinale alterno bada. Ez da. Alternoa ere ez, seinale alternoak daukate batez besteko balioa 0. Positibo, negatibo, positibo, negatibo. Hau, ez da alternoa. Da, jarrai bat, eta jarrai horren gaina alternoa. Hemen badago DC bat, eta DC horren gainean alternoa. Hemen badago DC motel bat, eta alterno azkar bat. Orduaz gauzak. Osake, zuek ez duzu ikusten, baina miopeak izango bazinetero, begiratzen baduzu horrela begiak itxita, irrutitik, ikusi dezakezu hemen erdiko balio bat badagola. Orduan hortik joan berdira gauzak.
Zerbait egin dugu. Oraindik zakarra, izango zan oso DC zakarra, kalitate gutxikoa, baina hor dago. Oinarrizko ideia hau. Hau, bera erabili behar dugu, urrengo ataletan gauzak nola egiten diren ikusteko, bale? Baina, hau da gure bihotza. Ikusi izango zer egin dezakegun, aplikazio zehatz batean, eta nahiko kurioso. Zan izan bezala teleko ikasi nuen, da gustuka daukat. Oso gustuka daukat. Bera, lehen da biztiko aplikazioa, zer egin dezakegu. DC, komutatua, IDC bat emateko. DC, komutatua, hori, emateko zerbait DC eskubian, baina intensitatea. Saetu berketegu bateria bat kargatzen. IDC, eman behar dugu. Venga, orduen, erabili behar dut, nire komutazio zelula, VE, SAP, SU, SL, hau kontrolatu da seinale batekin, txartelaren seinale batekin, seinale txartela, hau bere kontrakoarekin SL, hemen ikusi dugu zer egiten duen honek, VA hemen eman, eta ikusi behar dugu nola, erabili dezakegun hau, kargatzeko bateria bat, beste iturri bat, V bat, intensitate potolo batekin DC. Oraingo dakigunarekin hemen txelortzen dugu seinale karratu zakar alterno bat, tensio seinale alterno bat, zakarra, VE 0, VE 0, VE 0. Beste gozatxo bat esan behar dizut? Bale, nik etengailua horrelaxe irekita itxi du, baina nik ireki dezaken nahi dudanean. Nik hau txikiago egiten badut, hau txikiago. Denbora gehiago baldin badago, handiagoa. Nik jolastu dezaket hemen nahi duenarekin, hori ere argitzen zazue. Hor gutxi gora periodiko jarri dut, baina. Ordan, VE 0 daukagu hemen. VE 0, VE 0. Taine dugu hemen intensitate bat izatea. Bale, begiratzazue. Hau oso intuitiboa igual ez da, baina begira. Jarri behar dut hemen L bobina bat. L bobina bat. Honek ikusi dugu zer egiten duen, nahi dugu hau, eta bobina hau jarri ditu, orduan zer gertatu behar da hemen. A ber, zer gertatu behar da hemen, denboran, eta hemen jarri behar dut, SAP. Eta demagun, VE hau dela 48 voltio eta hau 12 voltio, hau handiago dela, VE bat baino altuago dela, eskusatu zaun. Eta horrein, hasi benez, etengailu on jartzen. Aztertu ezagun. Hau, izten badut. Begira, hemen. Hau izten badut. VL, VE, ken V bat. VE, ken V bat. Bobina horri jartzen ari naiz tensio positibo bat. Horla xartuta, tensio positibo bat. Zer gertatu zaio bobina horri? Bobinaren ekuazioak berrikusten baldin baditugu, bobinaren intensitatearen derivatua izan behar da, bere tensio diferentzia muturretan zatiela. Orduan, egoera honetan, bobinari jartzen baldin badio tensio positibo bat, hasi behar da intensitatea igotzen.
Tensio positiboa jartzeagatik, hemen. Untzaino adibidez. Intensitatea hasi berde igotzen. Malda, ze maldarekin. Malda, hemengo malda. Malda izan berda. V, ken V bat, zati L. Malda horrekin, baina igotzen hasi berda. Eta ez badugu zerrez egiten, segitu berdu igotzen erre arte. Tensio konstantea mandatzen zen baldin badigu boinari, hau izan behar dugu. Baina orain, hau egin behar dut. Hau ireki eta beste itxi. Off. Analizi berdina egin behar dut orain. Hau ireki eta hau itxita, bobinaren tensioa 0 ken V bat. VL da 0 ken V bat. Tensio negatiboa. Beraz, bere intensitatea bat, zati L, bere intensitatearen aldaketa izan berda negatibo. Bere malda izan berda negatibo. Hasi berda, hau egiten dugunean, hasi berda. Zeharkatzen dion intensitatea jeisten. Ordene, hau mantentzen badego itxita, jeitxiko zen honutza. Baina egin behar dut, ratotxoan mantendu behar dut itxita. Hau. Berriz igotzeko. Eta ideia honekin, honutza, begira, hasieran denbora pila mantentzen badut, igotzen naiz, honutzaino adibidez, zenbat amper behar ditut hau kargatzeko? 10 amper, ez dakit, diseinatu ezaket, denbora hau 10 amperretara ilegatu arte. Eta gero zer daukat hemen? Temperaturaren, proiektuaren temperaturaren nor zer daukat? Histeresi bat. 11 artean, edo 9,5 bat, edo 9,9 bat, nahi duztena, IDC bat lortu dezaket. Izatea, etengailuekin jolasten. Tak, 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 tak. Osea, batukada horrekin titi. Elegante, ez? Kurioso da elegante. Osea, DC iturri hauek, intensitate konstante hau, rollo guzti hau erabilita. Potentzia gutxi xautzen duten osagaiek erabilita. Etengailuak eta hau. Resistenziarik gabe eta zerrez. Elegante. Eta oso flexible. 10 miliamper gehiagin da, kargatu dezagun erdiarekin. Sartzen du nire batukada, mantentzen dut itzalita gehiago, eta azten dut histeresia hemen. Hoi proiektuaren evaluazioa hau bera eskatu nizen, etorri zineten 4 amperrekin, eta gero jarri zenuten zerora, ez? Potenziometro batekin kontrolatu ezakegu. Hau oso flexible da ideia. Beste IDC. Edo gehiago nahi badego, pues, denbora gehiago mantendu hau, eta igo nahi duguna. Elegante. Eta bertan geratu gara, ez dugu gehiago ikusi behar. Ia, DC konmutatua, VDC bat. Horein, helburua da, zelula erabiltzea, tensio egonkor bat, konstantea izateko. DC konmutatua, VDC bat izateko. Venga, berriz marraztu behar dute, hemen geratzeko dena. Ondo, zelula berdina jarri behar dut. Etengailuak. S up, S low,
gure seinale txartelarekin, kontrolatuta. Hemen VA. VA. Hemen VA. Vale. Gauza berria. Egin behar duan lehendabiziko gauza ezberdina hemen ikusten duzu. Hemen mantendu dut hau itxita denbora gehiago, gero hasi dira hemen tita biak, gero jeisteko mantendu beharko genuke hau. Hau jeitxita mantendu beharko genuke gehiago, hemen off. Nahiko dugu jeitxi. Hau da, denbora hauek nahiko dira histeresiaren arabera, berak kontrolatuko zuten. Hemen, erabaki behar dugu komutazioaren frekuentzia berdina izatea. Komutazioaren frekuentzia beti konstantea izatea. Eta jolastu behar dugu periodo hortako zenba denbora egon beharko garen on eta off. Hoxe egin behar dugu. Komutazio frekuentzia konstantea. Hau da, periodoa, komutazio periodoa, hau ere konstantea. Konstantea. Eta jolastu behar dugu, periodo horretan zenba denbora egon gaitezken on eta off. Horren, egoera ezberdinak izan ditzakegu. Ia, egon gaitezke, hemen, marraztu behar dut hemen aukera batzuk. Hemen erdian. T, VA. Demagun 3 periodo ditugula hemen. Tak, tak, tak. TK, 2TK, 3TK. Eta demagun mantentzen dugula on eta off denbora berdina. Orduen seinalea izango zen horlaxe. Hemen erdia. Hemen erdia. Hemen erdia. Ez? Edo, denbora gehiago baldin badago hau on periodo honetan, hemen izan behar dugun irterako seinalea da hau xe. VA. VE, periodoa beti berdinak. TK. Baina, periodo honetan, denbora gehiago baldin banago on, hemen izan behar dugun seinalea izan behar da, pues denbora gehiago hemen. Gutxiago azpian, askoz gehiago hemen. Gutxiago azpian. Hauxe. Hortxe. Edo kontrakoa egiten badugu, denbora gutxiago on. Uez. T, VA, 3 periodoak, 1, 2 eta 3. VE. Denbora gutxiago baldin bagaude on, hor laxeko seinale daukat. Hau laxen. Laxen. Edo, en el extremo denbora guztian, oza, on ez bagaude, denbora. VA, VE. Hau da, on ez bagaude ez derez, beti 0 izan daiteke, beti, oza, 0 voltio hemen. Eta hemen bestaldean, beti on baldin bagaude periodo guztian, T, VA, 1, 2, 3. VE, denbora guztian on bagaude, horrela eseko seinala izan behar dut, beti. Hausek dira, espektro guztia. Esan dezago piko txikiak, piko handiagoak. Eta horren begiratzen baduztu hauek begiak itxita edo betarroik egointzen badituzu miopiarekin, hori da filtro paso bajo bat. Betzen baduztu horrelaxe. Honen batez besteko honen balioa kalkulatzen baduzu, honen integrala, ikusi behar duzu hau, dala 0 hau, txikia dala ez. Ikusten duzu ez, hemen balioa 0. Baina honena, nahiz eta seinale karratua izan, honen balor medio egiten baduzte, bajo batera bazen zuen. Osa, betarroak egontzen baduzu eta bi rutitik ikusten baduzu, honena, zerdi ikusten duzu, honen batez besteko balioa, erdia zan. Honena, ia VE, altua, eta honena VE. Osea, batez besteko balioa, pan. Batez besteko balioa, VA. VA, bere batez besteko balioa,
dago V eta 0 artean, ez ba? Osea, naiz da seinala, hola sekarratua, zakarra izan, hau ez da DC, baina bertan barruan, badauka DC bat zerotik V artera. Eta ideia hori erabili behar dugu, urrengo freinatzen bat egingo dugu, urrengo orduan. Honekin jarraitzeko.